Kaixo ekipo, zelan gaude, ongi etorriak gure lehenengoko historiako klasera. Bagoaz! Bueno, gogoratu aintzinako erregimena ikasiko dugula, bale? Eta bigarren gaian aintzinako regimenaren bigarren puntuan sartuko bagara ere, gogoratu piramide estamentala zelan oinarrituta zegoen, bale? Alde batetik eta goian erregea. Zu izango zara jainkoaren ordezkaria lurrean. Gero, nobleak, kleroa eta hirugarren estamentua herria zen, bale? Normalean nekazariak. Si tengo hambre, tengo tanta que me comería hasta un elefante. Landatarra den mundua. Zer esan nahi dugu honegaz? Lehen sektoreak nagusitasun ikaragarria zuen. Lehen sektorearekin esango dugu batez ere nekazaritza, gehien bat abeltzantza eta arrantza, baina gehien bat nekazaritzan. Gehien bat iraupeneko ekoizpena zer. Zer esan nahi du iraupeneko ekoizpenarekin? Ekoizten zutena eurek jateko zela, salmentarako ez zuten ezer. Gehien bat zerealak landatzen zituzten, baina lur gehienak privilegiatuenak ziren. Orduan, lur hauek jauntxoek edo uzten zieten langilei, baina lortzen zuten gehiena jauntxoentzat zen. Eta maiorazgoaren gandik ez ziren banatzen. Zer esan nahi du honek, lurrak ez zatitzeko normalean ez, ia beti seme zaharrenari uzten zitzaion lur zail osoa. Bestalde, kleroen eskumortuak deitzen zela ez ziren saltzen. Lur hauek ziren erregearenak eta kleroari uzten zien, baina askotan kleroak lurroiek ez zituen ezertarako ere erabiltzen. Utzik zeuden, baina ezin ziren ez saldu ez alokatu. Eta zer gertatzen zitzaien lurrik ez zuten nekazari hauei? Jaun erregimenaren barruan zeudela. Zer da hau? Komentatu duguna lehen, jaunak lur zati bat uzten zien, baina eurek etekinen parte handi bat eman behar zieten jauntxoei. Industria eta merkataritzaren garapenan zer gertatzen zen? Batez ere bai industria eta bai merkataritza monarkek bultzatzen zuten arlo bat zen. Noblek eta kleroek lurretan inbertitzen zuten, baina industrian ez zitzaien interesatzen industrian inbertitzea. Eta burgesiak ere ez zuen industrian inbertitzen, zeudelako gremioak, bale? Gremioak dakizuen moduan dira elkarte batzuk oso itxiak eta kompetentzia ezin zaiena egin. Oso zaila edo ezinezkoa da kompetentzia hori egitea. Errege fabrikak sortu ziren. Zer esan nahi du hau? Fabrika batzuk nun normalean ekoizpen sistema berritu nahi zen, baina gehien bat luxuzko gauzak egiten ziren eta beti ere eskuz eginda, makinarik erabili gabe. Beraz, aurrerapena arlo honetan, industria arloan oso geldoa izan zen. Fuimos timados! Kanpo merkataritza arloan. Europan hazkunde handia eman zen Amerikako merkataritzaren gatik. Bale? Eta merkataritza konpainieri eremu bateko monopolioa ematen zion erregeak. Erregeak esaten zuen, zuk alduzu ustiatu gauza hau, edo alzara Ameriketara jun urrea bila, ala Indietara telak bila. Bale? Baina baimen hori erregeak ematen zuen. Barne merkataritzaren barruan, arazo pilo, ezta? Pisu eta neurri desberdinetako merkatariak ziren. Gero aduanek kontrol handia izaten zuten, zergak zeuden. Eta lehen esan dugu moduan gremioen kontrolagatik. Gremioek kontrolatzen zuten salmenta prezio guztia. Hortik ezin zinen atera. Kompetentziarik ez badago, zaila. Eta Europan absolutismoak jarraitzen du, bale? 18. mendearen hasieran absolutismoa Europaren politika sistema orokorra zen. Absolutismoa batez ere da
erregeak agintzen duela denaren gainetik. Erregeak du botere legegilea, botere betearazlea eta botere judiziala. Eta absolutismo hitza hau edo sistema hau Luis XIV-aren erregealdian sortu zen Frantzian 17. mendean. Eta ekonomia arloan merkantilismoa izan zen absolutismoaren oinarri eta merkantilismo honek 3 ideia nagusi zituen. Alde batetik, zenbat eta aurre eta zilar gehiago, estatua aberatsago. Kanpo, merkataritza garatu, ekonomia protekzionista bat egin, atzerriko produktuei zergak jarriz. Zer esan nahi du honekin? Estatu barneko produktuak erabiltzeko edo gehiago erabiltzeko, kanpoko produktuei pegak edo trabak jartzen zitzaizkien zergekin. Eta hirugarrena eta garrantzitsuena, zela estatuak industria garatu behar zuela era batera edo beste. I agree with the hideous crown. Eta Inglaterran parlamentarismoa eman zen, bale? Estuardok absolutismoa ezartzen saiatu egin zen, baina porrot egin zuen. Erregaren eta burgesiaren arteko gatazka pilo egon ziren, batez ere 1642 eta 1688 urten arteko iraultza hoietan. Eta parlamentuak monarkia gailendu zuen. Monarkia gailendu horrekin zer esan nahi dugu? Politika sistema berri baten oinarria hazten dela. Legea monarkaren gainetik dago, ez erregea legearen gainetik orain arte izan den bezala. Eta eskubide eta askatasun individualak bermatu egin behar ziren. Botere banaketa honek zer ekartzen zuen? Batez ere, printzipio batzuk zirela askatasuna, berdintasuna eta jabetza zutenek soilik politika sisteman parte hartu dezakete. Garrantzitsua. Eta sartzen gara azkenengo puntuan, gaur ikusiko dugu azkenengo puntuan, eta izango da ilustrazio eta despotismo ilustratua. Zer da guzti hau? Bueno, pentsamolde aldaketa bat da, bale? Ilustratuek uste zutena zen gauzak arrazoiarekin egin behar zirela. Ez alandalata, bale? Gero, pertsonek ditugun eskubide naturalak defendatu behar ziren. Eta hirugarren puntua tolerantzia izango zen. Ilustratu hauek aintzinako erregimeari kritika bat egiten dotze, bale? Ilustratuek estamentuzko gizartearen aurka egin zuten, horren kontra zeuden estamentuen kontra, gizarte eta lege berdintasuna eskatzen zuten. Eta ilustratuek ideiak enziklopedia izeneko liburuari esker edatu ziren mundu guztitik. Yo por ahí no paso. Despotismo ilustratua zer zen? Batez ere, ilustratuek sortutako politika bat, baina beti ere erregearen aginpean. Erregeek eta monarkek ilustratuen ideiak hartu eta bereganatu egin zituzten ikusita herriak altxatzeko edo iraultza bat egiteko arriskua zegoenean. Bale? Despotismo ilustratua zer da? Komentatu duguna klasean, todo por el pueblo, pero sin el pueblo. Bale? 18. mendean, biztanlerian erreformak egin ziren, eta ekonomia desamortizatu nahi zuten. Zer da desamortizazio bat egin? Desamortizazio bat azken finean da klero eta noblek zituzten lurrak eta ondasunak banatzea.